Hirugarren bideo honetan ikusiko duguna da SoundClouden bitartez nola gure blogera ekarri sortzeke daukagun MP3 bat. Sortu nahi dugun, berez ideia baldin badugu soinu artxibo bat sortzeko, izan daiteke gelako edozein lan, edozein grabazio, edozein aurkezpen, Audacity bidez grabatuko dugu guk MP3a, ordenagailutik bertatik, hor ikusten duzue programa, Audacity bera. Beraz, aurreneko MP3an hau froga bat da esaten baldin bagenuen, antzeko zerbait grabatuko dugu. Hau beste froga bat da. Hortxe. Beraz, dagoen bezalaxe esportatu egingo dugu, MP3 bezala gure ordenagailuko mahai gainekora. Froga 2 adibidez. Vale. Eta hor ikusten duzu MP3 artxiboa dela, MP3 formatoan gorde dugu edo esportatu dugu, itxiko dugu, eta zuzenean joango gara SoundCloudera. SoundClouden ja barruan sartuta daude, ikusi duzue bigarren bideoan nola sign-in aukera horren bitartez e-maila eta pasahitza sartuta gure gune hontara sartu garen, eta hemen froga bat, ikusten dugun froga bat hori, klik egingo dugu, playen, hori da, lehengo froga. Hau, soinu froga bat da. Baina orain bigarrena ekarri behar dugu, beraz, upload zea hortatikan, botoi horretan sakatu, hor ikusten dugu froga 2 delakoa, eta gora. Froga 2 izena edo utziko dugu, eta etiketak kasu honetan horrekoaren berdinak jarriko dizkiogu. Gure kasuan ez dauka garrantzia handirik, dokumentu hauek eliminatu egingo ditugulako, gero borratu egingo ditugulako, baina zeuek igotzen dituzuten eta mugitzen dituzuten artxiboek funtzio bat bete behar baldin badute, komeni izaten da etiketa horiek ondo jarriak izatea. Beraz, hor, hemen ikusten dugu aukera gure soinu biltegira edo joateko, eta hor klik eginda ikusten dugu bigarren audioa. Hau beste froga bat da. Hau beste froga bat da, beraz, share horretan klik egin, eta erdiko kode hori hartuko dugu, hori da, enbedatzeko balio duena, eta gure blogera joango gara. Sarrera berri bat egingo dugu, kasu honetan egiten dugun hirugarrena, izenburua jarriko diogu, adibidez SoundCloud, MP3a sortu eta igo. Sortu eta igo adibidez, jarratzakegu. Beraz, HTML aukera horretan klik egin, eta aurretik dakargun, kopiatuta dakargun, kodea pegatu, itxatxi, publikatu, eta hortxe ikusiko dugu blog aukerari ematen baldin badiogu, SoundCloud erabiliz sortu ditugun 3 sarrerak. Berasiago joango gara, ikusteko nola hor dagoen lehenengoa, SoundCloud bataiatu duguna, bigarrena SoundCloud erabiliz MP3 bat jadanik ordenagailuan geneukana igo, eta sortu dugun azkenekoa SoundCloud bitartez MP3a bere sortu dugu Audacity programarekin, baina gero SoundCloud bitartez igo eta gure blogera ekartzea lortu dugu. Hauxe izan da guztia.